Baina, ja, ben zauz? Bai. Zia gaixa? Euskal mitologia. Zaila, ez? Bai. Eta ojetu hau? Ui, berdiak, ot? Eta urten zein diu? Jo, bastak hitz. Ba, igual oinatiko historixen bat mitologiak inotuta dauna. San Pedroko gentileen subixana edo. Ze subi? Ba, esaten da kondairak bertako jauntxua gure bela subi bati. Eta eskatu zaila laguntza gentilei. Eta gentilek gura behin bere alabia ordian. Eta tratua zan, gabe baten, egun senti baino lehenau, zuixengo behia. Eta bukaketan ebitzen nean, etxeko handriak oiarrari kantara zidotzen. Eta hola, engainatu nien gentilek. Eta hori izela grau biu? Ja, zaila, horten ez du irabaziko. Bueno, horten mondragoa beste etorre. Bai, egisa. Horten irabazteko egual gentile laguntza edo, eskatu biako zo. Baizea. Zuzen zara? Ni, gentila. Diagin ez da zua. Zu gentila? Etxura horrekin? Gure moharren ez egin gara, eh? Bio zua, nah, habilidade magikoa mostret ja. Hombre, klaro. Esan leku bat? Ba... Olaitxurri. Ostras! Zelaino zu hori? Ega, esan beste leku bat. Arboledia? Una za, benetan. Ega, oin noa. Cancún? Ez pasau, oinatik ezin leke laurten. Ostras, egizia da, baina zentraun bigara, eh? Ralixen gauz. Bueno, eta zebio zuen ereatik. Joe, ba, korto ralixe irabaztia. Hoi, zamurra da. Nik ingo korto bat irabazlia zuen dako, baina baldintza batekin. Gaur gaba, zuekin pasaitea gurot. Ke salido? Berreun urten nahi azita baik. Venga, bait. Artu pintxua. Ja, zeiraria. Ja. Badator. Kristola da. Honekin fijo irabaziku. Baina egiten. Ja, karret ja nahi biron got, zazpia baino lehenago. Artu. Venga. Baina esan, zeik erritan, eta ja pasau gira. Bai, tranqui, hui traza erbider, jaldu dut. Ez nuko mapen, tentzio behar ingaba pasaiko. ¡Cago en Dios!